Materiala... Material hemen, eta ero tabaskua edo, bueno, pikantia... Hiru mailatako edo? Bai. Ados, hau da esnea gero hori apaltzeko. Bai, hoi da. Topa. Topa agigun. Bueno, Jon, zu hasi. Bai. Niaziko nahi? Bai, zenik galtzea etorri nahi, orduan ja, total. Esaterako. Ez nia zer da, erdigain gabetua edo... Ona, Bueno, ez dakit. Plaxa. Horien naiz, Jon. Zein da... Euskal Herriaren historian gehien errepikatu den elementua. Kaxiano. Zure monologoa. Zut 5 aldiz, 10 aldiz, 20 aldiz, 30 aldiz, errepikako. Ondo, hori da. Nahi guztu esatore, Jon. Barrerik ez duzu egin dena, Ez. Ez duzu jan behar. Ez, montuz. Zer dako jaman komunian ETE baten programazioak eta oinatiko ADN-ak. Azkenengoz, 1982an berriztu zala. Ez? Ez? Egin dut barre zurretik, Beraz? Oso ondo. Zer da Loiuko aireportuan lur hartu behar duen piloto batek entzun dezaken gauzarik okerrena? Dida. Zure monologoa. Galdera dira erretorikoak, zinuzu erantzun behar, eta... Merrozu gehiago barre, baina... Gero psikologo ere ditu gotxa, porque mendik eskuinak. Nire barretik ere eskuinak eman. Bai. Zerrako jaman komunian. Ados, berriz ere, errepikakorra. Arretu. Bueno. Bai. Daniel Sanchok eta Kaxianok. Biak ezikusiarena egin zutela. Ondo. Ondo. Patata bat bestu, Jan, momentuz. Txaloek merezitzen dute. Venga, bale, bai. Baina ze, zuga egin dudarri azun hiri edo... Biak daukagu segulago gozea, igual, ez, plaxa? Ez que esto da falta... Hau esan biharra bokaio gutxi egetan katerinia. Proba gehiago ez zatea. Bale, bai. Bueno, ze maiatakoa, lehenengo maiakoa, ez? Venga, ba. Txisteak bezala xea, legia. Bai, bida. Bueno. Sondo. Bai, hau telebista da, ez da? Bai, ba. Etxe, bat. Hemen. Listo. Eta zuk? Nire bai, ez? Venga. Plaxa. Gero, ez da agujaten? Si, total. Bai. Egin gut txistea kontatu eta patata agujan. Venga, ba. Bat eta bat? Bai. Gure amonak dago Alzheimerra. Hori ez da txistea txurro, jode. Baina Alzheimerra... Txetx, zuixo. Alzheimerra dagoa, amonak. Eta jabetu ginen, ze duela gutxi iritsi zen etxera, eta esan zuen, ikusi dut Plaxaren monologo berri bat. Esan, burua galtzen ezira. Horrek ez da balixo, Hau abusua da. Ona, bai, gainera beroa, ez da? Bai, barkatu. Ados. Ostra. Bueno, zuk prestatu bat niretzako edo? Ui. Ba, hirugarrena. Eman hirugarrenari. Joder. Bai? Gehitxo? Bota zut hirugarrena? Venga, hemen. Hirugarrena, ez da? Bat bi hiru zer da? Goranzko, beranzko ordenean... Ez que, maira, bilhausten. Venga, ba, ni bota gotut bat. Bai. Azkena gura bozu eta bestela gero zupesta gota. Ia ez da bat besterik zuri buruz egia esan, Bai. Amama. Edo aiaia. Hiliken da. Bizkarren hartzen muzu eta zentaiak egiten buzu, zentaiak opeso muerto da. No, entzun diot berroia, biztea. Egula, ba. Bota zuk azkena, ba, venga, ba. Venga, ba, patata hartukot, eta bota hirugarrena. Ja, hirugarrena, ez dakit, asmorin egon da zegoaina. Herri honetan Plaxa... Bai? Zerk egin du eta baino kalte gehiago. Txistulariek. Eta zure monologoak. Berriz ere.
Ez que neia penia mutoz nire burua. Goiti bera ez, Da parez pare, Bai. Azkenan Bueno, parez zueltu gozela. Eta zuk niri eurra mateko eta bat ere ez duzu prestatu, eta nik besterik ez dute garri. Bat berria, mesedez, Flasha. Bat berria. Bai. Material berria. Bota, Flasha azkena. Ba, azkar, Flasha. Bai? Zein ja, Mondrako Bai? drag queena. Zein? Mikel? Maritxotxo Kojoi. Ondo, da,